Irakurtzeko, ikusteko, entzuteko, ikasteko, asko dira Koldo Mitxelena kulturunera hurbiltzen direnak. Eusko kulturaren baitan gaur egun puri-purian ditugun espresio artistiko, naiz literatura mailako liburuak, informazioa, dokumentazioa eskura modu ireki, zabal eta doako batean eskaintzen diela Gipuzkoarrei. Aste honetan 20 urte bete ditu. 1983an arteleku sortuta bazegoen ere, Imanol Murua diputatuaren ideiatik oinarrituz garatu zuten egun dugun Koldo Mitxelena proiektua. Ohiko liburutegietatik urrunduz, liburuak baino gehiago eskaini izan ditu hasieratik kulturuneak. Ikusi izan, beste espazio batzuk edo guneak atera genitzazkela eta izan zen hau, zea erakuste areto moduan, eta gero ja ganbara eta areto nagusia. Garai horietan zendu zen Koldo Mitxelena Elizalt, filologoa, Euskaltzaindiako kidea, irakaslea, politikaria, bere izena jarri zioten. Borroka izan zen, batzuk esaten zuten kulturgunea izan behar zala euskeraz. Beste batzuk esaten zioten ez, baina hau ez da gunea, tokia, unea baizik, eta orduan asmatu zuten kulturunea, eta hortik handator gune joku hori. 20. urteurrenean 3 erronka finkatu dituzte. Batetik, fondoaren eskuragarritasuna. Nola lortzen dugu jende gehiagorengana iristea fondo horiek. Eta bide horretan adibidez, Europeana proiektua eta repositorio digital europear batetan gure fondoak eukitzea, uste dugu oso importantea dela eskuragarritasun horri begira. Bestetik, 20 urteetan zehar errealitatea aldatu egin da, eta horretara ere egokitu nahi dute. Gizartean hitzagoa izanik, besteak beste esaterako gizon eta emakumeengana berdintasunez iritsi nahi dute. Bide horretan, gune berri bat ere sortu nahi dute, komikegintzaren txokoa hain zuzen. Euskal Herriko komikigintzan pausoak eman ditzakegula, fondoak biltzen jarraitu dezakegula eta bereziki komikiaren gune bat egingo dugu liburutegian eta hartara, aurliburutegi bat izan gabe, ez duelako izan behar, segurazki beste erabiltzaile batzungana gerturatzeko aukera ere izango dugu. Aste honetan zehar ekitaldi ugari egiten ari dira 20. urteurrena ospatzeko. Eraikin barnean zein kanpoan musika eta poesia zein dantza emanaldiak egon dira. Erakusketa aretoan ere 20 urteetan egindako erakusketa guztien katalogoak bildu dituzte. Bestalde, liburu bat istorio bat ekimena ere jarri dute martxan. Erabiltzaileek haiek irakurritako liburu esanguratsuena zein den esan besterik ez dute egin behar. 20 urte pasa direlako eta 21. mendean gaudelako, atera argazki bat, bidali Instagram bidez edo emailez bestela, eta ikus dezagun nolabait zein izango litzaken hemengo erabiltzaileon edo hemengo gure gizartearen liburutegi hori, ezta? Dagoeneko jaso dituzte argazki ugari, baina ikusten duzuen bezala badago gehiagorentzat lekua. Beraz, anima zaitezte eta lagundu Koldo Mitxelena kulturuneak beste horrenbeste urte bide beretik jarrai ditzan posible egiten.